Ziberrotegi naiz, Donostiko korrika arduraduna, eta gaur hemen Groseko AEK Euskaltegian elkartu gara Donostiko hainbat auzotako korrika batzordetako kideak. Bilera informatiboa izan da, baina horretaz aparte ere, ikusteko gure artean ere jendea dagola prest korrikan parte hartzeko, egitarauak aurrera ateratzen ari dirala, eta, jendea animatzeko pixkat parte hartu. Ni Adai Kruze naiz, Bagera Donostiako Euskaltzaleen elkartetik nator, eta gaurkoan, hori Aitziberrek esan bezala, Donostiako korrika batzordeen arduradunak bildu gera, eta dei egiten diegu Donostiako euskaltzale eta euskaldunei, hurrengo asteetan, beraien auzoetan egongo diren korrika batzordetako bilera irikietan parte hartzera, eta denok batera korrika auspotzera Donostian.